Kaixo Joseba, esaltzen gara, Iñaki Uribena saltzaneko arduradune. Eta nun gaude? Durangon, etorri eta bastatu. Saltza denda, oinjala 26 urte zabaldu gendule, eta gauza asko gertatu dira. Hasiera baten, sukaldaritza eskola modu zabaldu gendun, baina ikusite zelan zijoazen gauzak, pentsau gendun, etxea eramateko jatekoak preparatzea. Baita enpresetan eramaten dugu jatekoa, baina baita ere, batzuetan jentearen dako sukaldatu egiten dugu. Eta batez be, eventoak asko egiten dugu jentien dako. Pasoko gara sukaldera, eta hor ikasiko zuezelan egiten den arroz elegante bat. Plater berezi hau arroz lata izango da. Zer da arroz lata? Arroz lata da arroz berezi bat. Osagaiak alde batetik begi handia, langostinoak, piper berde kipula, piper mine gorria eta produktu berezia plaktona izango da. Zer da plaktona? Urre berdea. Lehengo gauzia errefritua preparatu, kasu honetan kipulia eta piper berdea, moztu, txiki ine, eta sukaldatzen jarri, besteko besteik. Alde batetik, barazkiak eta bestetik, begi handia eta langostinoak, zuritxo. Gure zaldi esaten dauen moduan, saltzan konfiantzan. Urte asko daramagu bertan, eta emoten duguna da jentien dako konfiantza hori. Egoera txar honetan, pentsau gendun, sozial desberdinak egitea. Adibidez, pentsau dugu, etxera eramatia. Lehen eruten gendun, baina oin askoz profesionaltasun gehiagaz. Baita ere, ez dugu bakarrik etxera eramaten, baizik eta denda bultzatzen dugu. Bertan daukagun produktu bereziak, horre bezaltzen dugu. Kipula eta piper berdea potxatuta ero, urrengo pausu izango zen, begi handia gehitu. Eta azken momentuan arroza. Garrantzitsua arroz berezi hau gehitzea, arroz lata berezi hau egiteko. Eta arroz berezi hau egiteko salda hon bat behar dugu. Kasu honetan, arrain saldatxuet. Guk egindako saldia noski. 10 minutu pasatuta gero, hemen daukago arroza, onino egin barik. Zer egiten dugu? Nahi eskero erabiltzea, jartzen dugu lata gainean eta laban amaitu, ero nahi eskero posible da biharko, ero enbasa eskero beste egun baterako erabiltzea. Arroza latan egin behar dugu. Lehen eukin dugun arroza, 10 minututan egosten, urrengo pausua zein da, lata gainean jarri, salda apurua gehitu, eta hau, beste 10 minututan, laban egingo dugu. Eta 10 minututa gero, arroz lata hau, gure ontzi berezian jarriko dugu. Lehenengo eta behin, dekorazio aldetik bukatu egin behar dugu. Lehenengo pausua, plaktona. Urrengo gauzia, langostinoa gordinik, eta kutza salatzerakoen langostinoa egingo da. Aliolia eta alioli plaktona. Hau da gure arroz lata, baina ez da gauza bakarra saltzan egiten dugune, baizik eta baita gure makai hau famatua. Osea, Joseba, horrengo baten, badakizu nola etorri, eta gainera zautzen dozu. Agur!